Udala, euskararen normalizazioan aitzindari izatea nahi dugu. Eusko Jaurlaritzak, alderdi politikoek, beste hainbat eragilek guztiek aitortzen diote euskarari zeharlerrotasuna. Alegia, euskararen normaltasuna. Euskara edozer egiteko erabiltzea. Udaleko alor guztietan kontuan hartu beharrekoa da. Hau da, hortan sakondu nahi dugu. Zer egin dezake hirigintzak euskara normalizatzeko? Legeak dio, etxebizitzak eraikitzeko proiektu bat abiarazten denean, ingurumen eragina neurtzea beharrezkoa den bezala, hizkuntza eragina ere neurtu egin behar dela. Neurtzetik hasi eta hizkuntza eragin kaltegarria saihesteko eta onuragarriak sustatzeko erabakiak hartzea proposatzen dugu. Kirola eta gazterin zerrein, hor taldek, haur eta gazteek, entrenatzaileek, gurasok elkartzen die, eta horietan euskaraz egitea da gakoa. Beti euskaraz. Ongizatean, udalak eskaintzen dituen zerbitzuetan, harrera, formazio eskaintza, laguntzak, euskararen edapena lagundu behar dela kontuan hartuz, protokolo bereziak lantzea nahi dugu. Landa eremun, kulturan, jarduera ekonomikon, alor guztitan ikusi nahi dugu euskara normalizatua, egunerokotua. Eta alor horietako bakoitzean, aztertu behar da zein egoeratan dagoen eta zer egin behar den nahi dugun egoera horretara iristeko.